Ekitaldi hause, Urnietan ere antola genezakeen. Urnietarra baizan, Mikel Atxaga. Baina Mari Angelesek, Mikelen Alargunak, nahiago izan du Andoainen bertan egitea. Zergatik, eleberriaren, eleberriko protagonista nagusia, Josinazio Etxeberria, Andoaindarra genuelako. Merdilegi baserrikoa. Eta ziur gaudelako, Mikelek berak ere hala nahiko zukeela, protagonista Andoaindarrari bere omenaldia egiz. Zer izango eta eleberri bat. Gaur, Jose Mari Liondok ere hemen behar zuen, baina Hego Ameriketan da Txilen anai batekin. Ustegabe handi bat izan da denontzat, eleberria. Mikel oso iztun egokia zan eta kontalari aparta. Egun batean, bere bizitzako pasarte biribil bat kontatu zidan, mila azalpen eta esplikazioak baino gehiago balio duen horietako bat. Eta bukatu zuenean esan nion, doiz idatze behar ditu ire memoriek. Eta erantzun zidan, nik jendea behar diat aurrean. Jenderik gabe oso zaila egiten zaideak, bai hitz egitea eta bai idaztea. Plaza gizona hundila zartu. Urte horietan, egia esan, pixkatola hauen gainetik gana, goitik gana aztertuta, hor gerrak markatzen dudana, gerrak ego hiru urteko horiek, eta horan askotan berandu, ez? Bolkatzen egia, aztertzeko, ozera, aztertzeko hiru urteetan zer gertatu zan da zer ez, eta zer gertatu zaigu, bueno, hemen Andoinen gertatu dan bezala, beste herritan ere joan gehala beti, hiru urte bitan zer gertatu zan da, pixkat ansiedade horrekin galdetzera jendeari, ez? Eta aztuk gara pixkat aurreko urteetan zer gertatu zan, eta egia esan, oita betzitik hasi eta oita masai bitxarteko etapa hori da, ez da, nik erderaz fascinantea da, zuke gramatikaz eta askoak ez dut, igual hitz bat egoki guba edo indartzu guenko da, baina da, egunduko garaia da, ez? Bai Errepublika azten den, eta pixka lehena hori, Primo de Riverakin azten den gara hori. Eta egila esan, azte hori, larramen diren, hori, el posible benzido horren zer zalata, urte horren zalata, antolatu zen, azte horretatik hasita, horieta mazai bitiarte, Andoinen, harri gardila, ze dinamika, Euskal Pizkundearen delako horren, pixka tera ginez, ze movimendu egontza hemen Andoinen, harri gardila da ez.